23. korrikaren aurkezpena egin dute Gernika Lumon. Arro herri lelopean korrikaren aurkezpena egin dute Ibai Urrutia eta Gorka Ola eta Gernika Lumoko AEKako kideek. Bestak beste, korrikaren esanaia eta ibilbidea zeintzuk diren azaldu dituzte eta korrika fenomenoari buruzko dokumentala erakutsi die bertaratu direnei. Oizmendin ere ikusgai izango duzue dokumentala hau. Eskuz ordainduz zein kontu korronte bidez korrika laguntzari izateko aukera emon dugu, ez? Urte honetan, esan beharra dago, modernizatu dela pizka bat ere bai, eta APP bat sortu dela, bai? Eta, APP horretan laguntzaileak kudeatzeko aukera daukazue. Laguntzaileak ematen dozkuna da, hainbat zozketan parte hartzeko aukera, bai? 300 sari baino gehiago ematen dira. Sari horien inguruko informazio guztia eta irabazle guztien datuak ikusteko aukera daukazue, AEK ekimenetan lehentasun eta deskontuak, ikastaroetan ere beste horren beste, eta garrantzitsuena esango dugu dela korrikaren parte zaretela, bai, laguntzaile egiten zaretenean. Aplikazioak horrez gain izango luke korrikaren inguruko berri guztiak eguneratuta izateko aukera, ibilbidea bera ere, askotan, importantzia handia, garrantzia handia ematen digun ibilbidea, eguneratuta ikusi aldugu, bai orain hasita eta egunean bertan ere ikusi daiteke, momentu horretan non dagoen, korrika martxan den bitartean non dagoen korrika, ez? Korrikak. Mapa horretan ikusi alduzue, Lekeitiotik helduko da, bai, arratzalde iluntzan Lekeitio gurutzatuko dugu, eta gure kasuan Barrutiatik sartuko da. Barrutian Arratzuko eta Kortizubiko lurretatik, gero Leskon eta Errenteria osorik gurutzatuko dugu. Errenteria gurutzatu ostean, Ertzainetxearen aurretik Carlos Gangoiti kale hartu, eta Carlos Gangoiti, Artekale eta Juan Calzada osorik egingo dugu Mendiondo okindegiaren parera arte. Han eskumatara egingo dugu, eta handik Mestikabaso kalea hartute, jarraituko dugu musikarako bidean. Bai? Hor ikusten duzu azkeneko geziaren parean, bai? Musikarako bidea hartuko dugule. Aurton berriro musika bizitatuko dugu, herri horretan lan handi jeitzen dalako euskararen alde eta korrikaren alde, eta ikusten duzuen moduen joan etorri bet egingo dugu musikera. Arane auzoa gurutzatuz, Remenetxe jatetzaren aurretik, eta bertan urbanizazioan gurutzeko urbanizazio horretan, buelta bat egingo dugu, goitik eskolarantza igon da, da gero barriro bueltatuko gara Arane eta zuzen horretatik Gerniken sartzeko. Azkeneko puntua izango zen, behin Gerniken sartunde, Iparragirre kale hartu, eta barriro, Gernika osori gurutzatu egon duen egotik iparreraino, Iparragirre, Donteio, da gero barriro, tartetxo baten errepikatuko egon duen zati hori. Behin Ertzainetxea pasatute, barriro Carlos Gangoiti hartu, eta institutu aurretik Forura eta Bermeorako bidea hartuko dugu korrikak. Gitxi gora bera, tramo honetan behin Gerniken sartu eta Gerniken urte arte, 40 ordubete inguruko tartea izango da denporaz. Eta gero Bermion ja 12 pasata sartuko zen korrika, dana ondo joan eskero.